Aspaldian zebiltzaten animaliak nola ilargia dastatu. Grisa ote zen ala gazia, gozoa ala garratza. Gauetan zerura begira lepoa luzatzen zuten, baina ezin zuten ikutu. Ezin du! Oso urrun dago. Egun batean, dortoka txikiak ideia bat izan zuen. Mendi altu baten tontorrera igo eta handik ilargia ukitzeko asmoa izan zuen. Ezin dut ikutu! Eta elefanteari deitu zion. Elefante! Zatoz niregana eta igo zaitez mesedez nire oskolan, ea horrela ilargira heltzen garen. Ilargia jolas bat zela pentsatu zuen. Epa, ez nauzue harrapatuko. Elefanteak tronparekin ikutzen saiatu zen, baina alperrik. Jirafa, zatoz laguntzera, ea nire bizkarren gainean igonda ilargia dastatzen dugun. Orain gertuago daude, beste salto bat emango dut, epa! Nahiz eta jirafak lepoa luzatu, ezin izan zuen ilargia ukitu. Zebra, etor zaitez mesedez, ea nire bizkarrean igota ilargia ukitzen dugun. Ilargiak hau ikusita urrundu egin zen. Epa, beste saltotxo bat eman behar dut, bestela harrapatuko naute. Lehoia, lehoia, zure laguntza behar dugu. Jarri nire gainean, ea horrela ilargia ukitzen dugun. Ez, ez, oraingo honetan ere aldenduko naiz, ja, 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 ez, ez, ez. Eta orain lehoiak azeriari deitu zion. Azeri, azeri, etor zaitez mesedez, ziur ilargia hartuko dugula. Hutsa zen egin zuten guztia, baina tximinoari deitu zioten. Tximino, igo nire bizkarrera eta orain bai, orain ilargia dastatuko dugu. Ez, ez, urrunduko naiz eta ez nauzue harrapatuko. Beno, beno, eta nori deituko diogu orain? Ba, bakarrik geratzen da sagua. Sagutxo, sagutxo, etor zaitez nire buruan igota ilargia hartuko dugu. Eta ilargiak esan zuen. Aspertuta nago jolas honetaz, ja, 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 orain sagutxo bat, honek ez nau harrapatuko, begira zein txikia den. Orduan, sagutxoak tximinoaren gainean, azeriaren gainean, lehoiaren gainean, zebraren gainean, jirafaren gainean, elefantearen gainean eta dortokaren gainean igota, han sagutxoak ilargiari zatitxo bat kendu zion eta lagun guztien artean banatu zuen. Nire zatiak epabetearen sakoria dauka. Baina nireak okelaren zaporea. Gau hartan, animali guztiak ase-ase eta poz-pozik lo egin zuten. Eta hala bazan eta ez bazan, sar dadila kalabazan eta atera dadila gure ikastetxeko plazan. Oso ondo!